Horrela hurbildu gara gaur, izan ere Txingudi Rugby Klubak denboraldia hasi berri du, baita bere lehen taldeak ere, eta gainera pasaden asteburuan denboraldiko lehen garaipena eskuratu zuten Iruñeko Launika taldearen kontra. Eta gaur, Iñigo Camarero, entrenatzailea dugu gurekin, hortaz eta denboraldiaz eta pasaden denboraldiaz ere hitz egiteko pixka bat. Iñigo, kaixo? Kaixo, arratsaldean. Aipatu dugu, lehengo asteburuan denboraldiko lehen garaipena eskuratu zenutela, bigarren jardunaldia zen, eta gainera sendotasuna erakutsi zenuten zelaian eta markagailu onarekin, irabazi zenuten. Bai, genuen garaipen hau, lehengo jardunaldian porrota izan genuen 2 puntugatik, pixkat minduta bukatu genuen, eta maila honetan genuen garaipen bat martxan jartzeko makinaria guztia, eta konten bueltatu gara Iruñatik garaipen horrekin. Pentsatzen dut, aipatu duzu, beharrezkoa zenutela pixka bat, lehen urteko denboraldia eta gero, pixka bat zuen taldeak ere motivazio hartzeko eta indar hartzeko, denboraldi honetan aurrera egiteko eta ahalik eta maila hobena emateko. Bai, hori da, azkenean garaipenik gabe motivazio falta hasten da talde barruan, da garaipen honekin puntu hori behintzat lortu dugu, talde barruan motivazioa mantentzea, eta nire ustez garaipen garrantzitsua izan da horretarako. Lehen urtean maila zeintzi zineten eta aipatu dugu ez zela erraza izan, gainera taldekideen artean ere lesio pila bat izan zenituzten, eta ez dakit nola gestionatu zenuten hori denboraldi amaieran batez ere, deskantsuaren aurretik, zerbait ere berezia prestatu zenuten hurrengo denboraldiari begira. Bai, zaila izan zen azkenean lehen urtean, azkenean lesio asko izan genituen, horregatik eta beste arrazoengatik jokua ez zitzaigun ondo atera eta partida asko galdu genituen. Denboraldi bukaeran pixkat genuen kalitatea, baina ezin izan zen nahikoa mailaz jaisteko. Mailaz jaistea hori ere jokalarientzat, jokalarien motivazioa zen hona izan. Baina, azkenean udan izan dugu egin dugu lana motivazio hori rekuperatzeko. Jokalari asko utzi dute, baina berriak ere etorri dira. Berrien artean izan badaude 2 veterano maila onakin, eta hori ere motivazioa izan da beste jokalarientzat. Eta ni uste dut, denboraldia hasi dugula motivazio puntu onarekin. Aurtengo denboraldia hori, lehendabiziko aurre denboraldia izan zenuten prestaketak eta hori ere balio izan dizue, aipatzen duzuna, motivazio falta hori pixkat lantzeko eta taldea osatzeko, aldaketa haunitz izan dituzuela erran duzue, baina oraindik ere agian taldea pixkat murriztua, Bai, momentuz baitugu oraindik fitxa gutxi denboraldia ez oso luzea izateko, eta oraindik gaude esperoan beste jokalari batzuk hurbiltzeko. Hala ere, lesioak ez badigute lehengo denboraldikoa egiten, nire ustez nahiz eta plantilla murriztua izan, kalitate honakoa da, eta maila honentzat ez dugu utziko joku ona egitea. Aurre denboraldian lan hori guztia osatu zenuten, eta ze aipatuko zenukeola berezitasunik zuen talde berriaren inguruan, edo ze indargune dituen aurten zuen taldeak? Bai, alde batetik, ez du komentatu oraindik, badaukagu entrenatzaile fisiko berri bat, aurre denboraldian prestatu du, eta orain entrenamenduen aurretik zerbait prestatzen du ere jokalariek egiteko, eta hori ere puntu on bat izan da fisikoaren artean. Gero, esan dudana, jokalari veterana, ere motivazio puntu bat sartu dute taldean artean, eta guzti horrekin taldea motivatuta dago aurrera denboraldia prest egiteko.
aipatu dugu, sendotasun hori edo indar hori, pasaden asteburu honetan erakutsi zenutela Iruñan. Lehendabiziko jardunaldian porrota jaso zenuten, pentsatu dut hor ere pixka bat ez, prestatuta edo bagian espero ez zenuten hasiera eman zeniotelako denboraldiari, baina bigarren jardunaldi honetan berriz ere garaipen askuratu duzu. Bai, naiz eta porrot hori ez espero, baita ez balio izan du erakusteko naiz eta maila jaitsi gehan ez direla partidu guztiak errazak izango. Eta hori ere, horretaz ikasi behar dugu ere, bai. Porrotetaz ikasi behar dugu, eta lehenengo jardunaldian izan da, txarra da, baina behintzat den bailen ikasi dugu hori, bai. Bigarren jardunaldian, garaipen hori esker, txipa ere aldatu dugu, eta badakigu irabazteko prest gaudela. Eta, baina, gogoratzen lehenengo jardunaldian galdu genuela, eta, nire ustez, mix hori ona izan daitekeela aurrera jarraitzeko. Bai, aurreko denboraldian ikasitakoarekin eta lehen jardunaldi hauetan ikasitakoarekin aurrera egitea errazago izanen da edo dena kontuan hartuko duzue. Hori da, behintzat badakigu talde zailak egongo direla, porrota jaso dezakegula eta ezin garela zelaira sartu partidetara pentsatuz aldez aurretik irabazi Hori da. Eta, denboraldi berri honetan, zein izanen dire pixkat zuen helburuak? Pentsatu dut berriz ere maila zigotzea, edo behintzin, aurrean egotea. Bai, printzipioz gure helburua da goian egotea eta albaldin badugu maila zigotzea, plantilla ona edukitzen jarraitzen badugu. Eta pentsatu duzue hori posible izanen dela? Bai, ez da erreza izango, inoiz da erreza maila zigotzea, baina hori mantentzen dugu helburua, horretan sinesten dugulako. Inigo, eskerrik asko gurekin hitzetagatik eta zuen denboraldiaz hitz egiteagatik eta zorte hon, datozen partiduetan. Mi esker zuei eta hemen etortzeagatik eta gutan gogoratzeagatik. Playhandin gaudela, zu 16 taldeko bertze jokalari bat dugu hemen gurekin, Markel Moratinos, eta, kaixo, Markel. Denboraldia hasi berri duzue zuek ere, pasaden asteburuan, uste dut, txapelketaren bat jokatu zenutela hemen bertan? Bai, jokatu genuen ligako lehenengo partidua, La Riojaren kontra. Eta zer moz joan zen? Ez denuen irabazi, baina izan zen partidon bat. Lehenengo partidarekin konparatuz ikusi nuen asko hobetu genuela, plakajearekin eta baita ere markajearekin. Eta, izan zen partidon bat. Aurre denboraldiak beraz, zerbaiterako ez, balio izan du eta egin dituzten prestaketak, ongi egin dituzula eta lanean ongi ibilitzaretela, edu ez? Al final, entrenamenduak ematen dute resultados eta partiduan ikusten da, igual lehengo partiduaren konparatzen asko zoetu egin dugula. Eta nola aurre ikusten duzu denboraldi hau? Zaila izanen da, edo zuen taldea sendo dago eta aurre egin diote. Uste dut, asko entrenatzen badugu, partidu asko irabazian ditugu, horretarako asko entrenatu behar dugu. Zuen taldea zer moduz dago? Ze berezitasun ditu edo errenutzen dituela zuen taldeak? Oso lagunak gara, normalean komunikazioa dago gure artean, eta gaude ekilibratua. Ez daukagu delantera oso ona eta linea oso txarra, ez da linea oso txarra eta linea oso ona eta delantera oso txarra, gaude ekilibratua. Markel, mila esker gurekin izateagatik eta zorte hon denboraldi honetan. Zergatik. 18 urte zazpiko Asier Bravo jokalaria ere hemen gurekin dugu eta, zurekin ere denboraldi hasieraz mintzatuko gara. Zakit zer moduz dagoen zuen taldea, nola hasi zuen denboraldia? Larunbat honetan hemen jolaztu genuen Zarauz kontra eta galdu genuen, pero gutxi gara taldean eta Uribaldeako jokalari batzuekin elkartu gara eta, gogoa ditu aurrera eramateko. Zaila da zuen mailan taldea osatzea edo jokalariak zuen gana gerturatzea eta errutian jolastea?
Bai, azkenean eskolan eta saiatu dira, pero ni lagun bat ekarri ez, eta animatzen zaituzte hemen etortzera. Hori da, ez? Ematen du, ez? Kanpotik ikusita gian errugbia kirol, karra, ez? Izan daitekeela, baina, bueno, honitzutan komentatu dugu, beste taldekide batzuekin ere, ez dela horrela, gauza probatzea dela, eta, bueno, animatuko dugu, ez? Hori da. Jendea, probatzen. Hori da, lehenengo probatu gara eta gero ja ikusiko ez dute errugbia oso polita dela jolaztea. Eta, denboraldi hasieraz, edo nola aurreikusten duzu denboraldi hasiera, talde aurkariak edo zailak izanen dira? Bueno, bi taldeak ez dugu inoiz jolastu elkar, eta berriak gara. Baina, gogoak ditugu eta etortzen dena etorriko da, eta hoberena emango dugu. Ederki hasier, mila esker, eta, zorte hon eta horrela indartsu segi. Bai, zuei.